Ander Txakartegia zazionetan ni, berak egumazten aukeria kopiloto mundun sartzeko, ze nik hasi eran kanpotik ikusten egon da karago egiten egon karrera, baina da gero ba irungo pilotoa denek ozela eta Uaitz Basaraz, Txus Jaioaz irulau karrera do, korri duen zen, da oin azken urtetan Gorka Antxuste, ondiz jazne hori. Pilotuk esatu zuz, berantzako, osea, zu rekorridu egiten zoiaz, kaleko kotxeaz, da bako pilotuk izatzu, ba, nintzako hau derecha 2 edo izquierda 3, zer da. Da besti ga, kopilotuk apuntetun dau, kurba baten barrutik sartzeko arras. Hore, hain famosu da arras. Ba, kurba baten ba, lortzat izartzeko edo mozteko kurbi. No kortar, ba, ez sartzeko. Kon, ba, kurba bi alkarren artean motza distantzik itxi da benen. Para distantzi gehitxo da benin. Kopilotu izan bidau argixe eta da nina egon bidau. Piskate enfoka dute. Karrera egunin horretxeta. Ropa dana, erutu egun dana da ignifu da. Ez da errekan amiantozko hori. Zapatillak, kaltzetinek, barruko ropak. Kanpotik erutu da monue. Hemen kasko barruan erretu den beste soto kasko egiteko tela bat eta kasko ebera. Kotxien importantiena barrak, barra ba, bolko ezkero inderra moten dena karzerizei, ez unditzeko, asientuek eta arnesak, lau puntotatik, bueno, sei edo lau puntotatik lotzen da, hemen goitxik albotik eta artetik. Eta gero estintorak bi eruten dira, bat da barrutik eta kanpotik akzion horlekena, oza kotxe barruen geratu ezkero, kotxe zutan egon ezkero, kanpotik aukeri da baten batek tirador bat duke, eta estintora martxan ipintzen da, barruen. Eta ero beste bat izaten da manual hartu zu, da kanpun motorrein edo zuzuk zu, da esan bat dago. Gaitxeko da Robera honak eukio dide. Da, ba, Robera gazteo izan dide, da, steamerke. Berren bat ero gaitxotxu Robera kotxak, da, da, igual, zemata gontuko zuz, lau karrera, segun ze karrera. Ezken, finanzia zine topo ben bida, handiko hemen dik, denpor asko erutun da horrepe, da, arena jugun, bestian jugun, da, oin asuntu dago modun be, ez da, erreza, da, jenti ez du da, ez du da larri da bil, da, azken nire zeupe lorti bizu, aldabenak emongo zuzula, baina beste kotxe egeuk ezien, da guen naze, konforma bida. Da, gero mimago asko. Gorka berak mekaniko modun, dana berak egiten da, da, asko miduten da, karrera denetan kotxe pien. Karrera nago orduko kotxe pien atu da. Dana revisau, beste izila ezek baien. Biztan dagoen ezeko bintzen. Hori kanpotip ikusitzen da gainera. Bai. Ikusitzen da. Bai, bai. Azken baten ez dago esan, baina hori daukein kotxi da, en teoria beste dana baino, bueno, danak ez, baina aurrin dabeizen asko, baino berau ebiltzeko, baina honek dabeizen modun, ba, azken baten ikusten da, gusto zeindeko gauza badala. Pixo 205 bat da. Nik ondo preparaute da, eta pixu gitzikin da hori, baina azkenin peixot bat da, bota ze urteko gotxe bat, eta hori da. Da lan dabe, hor da biz, esake. Xaitxik, beti limitera ez dagozu margenik, ez dagozu margen, faiorako margenik. Da, azkenin beste dozin gotxek, aldotzu mone pixka tranquiltxua ibiltzeko
bide hori, baina ez da kasua da. Ez da jubilatzen dut. Baina honena kanpotiko gota zei dugu, baina tripatan ez dugu gota zei urte. Torra askerin besta datena da, piezak askerin barrez ere. Zanak, baina askerin pasia ere da, eta usia da guen. Da lan da, espetakularrenak eure di, osake. Ba, egon, du bizkor juten againtzega, jentik normalin aurri nebiltzi zuten da. Zos, ikusten bada posibilea dugu zela, ba, hortxe, kotxik izpago faietan da, geuk izpago faietan.